Lehenengo elkarrezketan etxe bizitza kontuak izan genituen izpide, gaurkoan berriz mugikortasuna eta aldaketa klimatikoa, hortarako gonbidatu ditugunak Txemi Etxebarria Bergararra eta Ainara Bordez Arrasatearra. Arratsaldeon, bikote! Opa, gaixo. Guazen Belgikatik astera adibidez, Txemi, zeuen kasuan, Belgikan, iritan adibidez zela mugitzen da jentia, zela da mugikortasun kontua? Nahiko ondo, hiri barruan berez nahiko ondo gonda itxeke bai, autobusez, tranbia asko dago ere bai, metroa ere bai, hiri ondietan, Baina egisa da ni, nire esperientzia ez dela oso erreala zekao, nik itxen dut lan Holandan. Orduan, askotan ez naiz mugitzen hemen, egisa esan. Baina bai ikusten da jende asko trenian, autobusez, eta gehien bat hiri barruan bizikletan. Zeu adibidez, esan dugu, Leopoldsburg Rixen bizizaela, mugan, ez da, Herberekin mugan, eta zeuk adibidez, zela mugitzen zela zeu? Ni pertsonalki kotxez. Bai egiten dutena batzutan da, kotxe barruan bizikleta sartu, eta hiri kanpoaldean aparkatu, eta gero hiri barruraia bizikletan sartzen naiz. Barruan asko zebeto dagoelako bizikletan ibiltzeko, aparkaleku pia badare, eta edozein tokitxan ibili izan txeske bizikletan arrisku barik. Zan nahi dut, kotxein begiratu beharrean nahiko errespetatzen da hori. Eta Maltan adibidez, Ainara, zela mugitzen da jentia? Oso diferentia Belgikatik. Hemen bakarri daukagu autobusa, transporte publiko moduan, ez dau metrorik, ez dau tranbiarik, badauz ferri batzuk, isla batetik bestera eramaten dutzuenak, eta baitxabe isla nagusian, dela Malta, isla nagusia ez, baletatik beste zona batzutara eramaten dutzuenak. Ferri horrek asko erabiltzen die, pilo bat, gaina oso merkeak dira, autobusan presixo berdinera daz, baina egisa esan autobusak egon badaz, baina jende gehienak kotxea erabiltzen dau bere egunerokotasunean, eta batez autobusak erabiltzen dugu kanpotarrok. Ez dira oso autobus efizientiak, ez dakitzu sekular noiz helduko dien, Así que kalkulau behar dozu norabait fanbide bazara eta puntualitatea eskatzen badotzu zita horrek, kalkulau behar dozu autobusez askoz lehenago badezpada ez, ez bada pasatzen autobusa edo batzutan pasatzen die beteta eta orduan ez die geratzen eta bai holaxe. Orduan, hangoak ez dago erabiltzen garraio publikorik askorik, edo? Gutxi, oso gutxi, ez dauko oso fama ona bertakoen artean, eta hemen egizizan isla dau kotxez beteta. Eta adibidez, bidegorririk eta ez dau? Bizikletan aldeko apostua ez da egiten? Badau, bateron bat badau, eta oin konstruzio Dabizenetan konstru duten errepide berriak eta holan alegintzen die sartzen bidegorriak, baina gertatzen da apur bat, igual dau tramo baten eta gero batean amaitu iten dela, ez? Orduan, gero hor geratzen zara, ez? Bizaraia errepidera. Eta gero bai, kotxiak eta maltesak orokorrean ez dauz oitxuta adi egotera bizikletei eta motorrei bez. Orduan, jende maltes guztiek esaten dabie ez dabie gomendatzen ez motorra, ez bizikletaz istripu asko egoten die. Hor gainera bitxitasun moduan eskumatik biharrian eskerretik hemengo alderantziz konduziten dago, eta hori bitxikeria moduan. Bai, bitxikeri moduan eta arrisku moduan kanpotarren dako, klaro, ez bagazo itxuta begiratu behar dugun aldera, bai kotxian joan ezkero edo bizikletan, arriskua handiagoa da, ez hainbeste maltesen dako, baina kanpotarron dako, bai. Txemi, zeuri dagokizunez, ez dakit, Herberetan bentzen nahiko ohikoak dira, ez da, bidegorrixak, ez dakit Belgikan behola dan, zela zein jan realitatea? Bai, Belgikan bai, igual Euskal Herrian baino gehiago ikusten da, ez? Baina bai da, Holandan ikuste dut, igual Dinamarkakin batera, erolako hango herrialdeekin batera, bizikleta gehien sustatzen da bene herrialde izan da. Holandan da kultura bat, azkenean bezala. Zu hiri batera ikastera zoia zenean, lehenengo egiten duzuna bizikleta bat bilatu. Dago bigarren eskuko kristone
eskaintza, trafiko ilegal totala dago. Baina azkenean, bueno, danak erabiltzen dabe, ez? Ez bakarrik ikasleen artean. Ja, gurasoek seme alabak eta bizikletan eramate dituzte, euskate bizikleta berezi batzuk, karro batekin atzian, ziginan bebai beste aurki bat, manierran aurrean beste bat, total igual eraman lehikezu hor ja, 3 seme bizikletan, bai. Puntualizatzeko, ni egon izenaz Dinamarkan bizitzen eta Belgikan bizitzen, eta Bixetan bizikleta eukizan dut, eta inkluso Rumanian, baina hemen beldurra ematen dut. Ez da bona, baina. Rumanian behin egon nintzen eta ikusi nemanan, adibidez, errubera aurkixan, inorez neban ikusi ezin da handik errubera aurkixan. Ezin da, ez dau bat ebe ondo jarritxaz. Guztiak zeren jasota, konpondu barik, eta hori dela, eske segun nun bizizan beti konparatzen ez? Baina, adibidez, Holandatik Belgikara heltzen zanean, konturatzen zara, noiz heldu zaren Belgikara, autopistak daren egoeran daudelako, askoz ere inbertsio gutxiago dago Belgikan autopistetan. Eta Belgika miskatatzerago dago, baina ala eta baina esaten daren bezala. Beste toki batzuk baina goeto, seguro. Lehengora gueltagoaz, Txemi, Belgikan bai sustatuko da gehiago, hau da, igual, bidegorrixak ez dakitola leku danetan dauzen, baina bidegorritik kanpo be jentia bizikletan doia, eta azkenean lehentasuna leku askotan iritan dabe bizikletiak dako. Bai, inkluso herri batetik bestera, joan zaitxezke bidegorritik, beti dago kotxean bidean onduan, beti zati bat gortetzen da bizikletantzat, motor txikientzat, orain patinetean genazko ikusten dira. Aldaketa klimatikoatik da, edo kontzientziatu dauzelako, edo kulturaren parte dalako erabiltzen dagoen beste bizikletia? Nik uste dut beti izan dela kultura hori, baina orain gero eta gehiago. Alegintzen die hiriburuetan bebai, urteetarako 2025 urterako autobus guztiak elektrikoak izan behar dira adibidez. Nola da, kurioso iruditzu jaten, baderela toki asko jendia elkartzen dela kotxea partekatzeko. Lanera joan baldin bazara beste 5 pertsonekin, beste 4 pertsonekin, geratzen zara toki baten, kotxea aparkatu eta daude aparkaleku berezi batzuk hortarako. Gehien bat, autopista onduan egoten dira, eta di aparkaleko ondi batzuk eta oso arrunta da hor beste batzukin geratu, eta kotxe baten sartu, eta lanera joan kotxe baten. Maltan adibidez, badau, kontzientzia zino hori edo... Aidaz inzentiboak, erosten baduzu kotxe elektriko bat, edo motor elektriko bat, dirua subentziona egiten dutzue. Hortaz aparte, eskoletan bai sartzen da bie materia tema horretan, kambio klimatikoa edo gai horien inguruan, bai berziklapena, tema arixo hauek sartzen dituzte bastante, ze gainera hemen igotzen badia 3 gradu 20 urtetan, hemen ja gauz 40-42 gradutan, orduan aldaketa da hainbestekoa, baina afektauko dauela inkluso zerbitzutan, turismoa egualdia ez etorriko ona, orduan afektatzen dutzea hainbeste, bai dauela apur bat alde horretatik kontzientziazioa. Baina, hau esan da gero, adibidez, edozein obra azten dienean errepideren batean edo, ez dauki inongo apurorik arboladak mozteko, bertan zauzen arbola guztiak, kexak eta egoten die, baina gizartia ez da oso... Ez da guria moduan apur bat erraibindakatzaia garela, euskaldunok. Hemen ez die oso erraibindikatzaiak eta korrupzio pila badau aldeanetan. Orduan, igual gazterixan artean kontzientziazio apur badau, baina gobernuan aldetik ez da ikusten hainbeste. Ederto, bikote, mila esker. Maltako eta Belgikako eta Herbeiretako kontu honek danak kontaitiegatik. Placer bat, eta segi ondo. Eskerrik. Agur!